Gaurko bigarrengo platera. Nola izena du gaurko bigarrengo platera? Bueno, izena jarriko diogu, egaluze milorria edo milor jasa jarriko dugu. Tomate eta tipula konpota batekin. Oso ondo. Eta, bueno, osagaiak... Osagaiak esan dut momentu batean. Tomatia, piper berdia, gernikarra dia, baina zuek etxen egin da. Tipula, modena ospina, hemen ditugu arrautzak, amuarrainenak, egaluzea, eta hemen ardo txuria, okazu honetan, Olaberriko txakolinean. Lehenengo egingo deuna da, konpota. Konpota. Denbora gehiena behar duenak hasiko. Bai, martxan utziko dugu. Konpota pixkate jarriko dugu martxan. Hori da. Sua emango dugu. Eman olio sua. pixkat, 2 kullarak agotako dugu. Bai. Eta egingo deuna da, tipula txikitu. jarriko dugu. Hori da. Txikituta. Pin moztuko dugu. Bale, oso ondo. Bai. Eta, bueno, tipula txikitu dugu, baina lehenengo baratzuri jarriko dugu. Oso ondo. Baratzuri jarriko dugu. Honek bere zaporea emate bai dio, Bai. Ale bat bakarrikan, baina berak indarra du. Bai. Baratzuri alde batek eta zuela desente bat imaleik zaporea. Bai. Oso ondo. Bueno, orduan. Egaluxia guantxen, Bai, ez da garaitxala, ez da. Garaia hona, bukaeran gaude, baina guandikan ere ale batzuk badaude. Orduan, Ondo egin tipula, konserva. gehitu ingo dugu. Bai. Da gaine gaur egun nola zatilak ondo garbituta eta utzian, bazabal bat ezaten dena horrekin, razilloka gordeta. Razillotan jarri lehike, txukun. Mundiala, bai. Azeran zua bizitzen jarriko dugu, eta gero, hongo gea, neurri hartzen. Neurri hartzen, bai. Ezten. Oso ondo, nahi nazu olio pixka gehiago bota jozu. Gatza, bai, bota ingo. Pixka da, bota jozu pixka gehiago, bai. Hola, bai. Gatza botako jo. Oso ondo? Tipulak lehenago, egin dezan bere efektua. Bai. Zarra bidonduko zaigu. Ezerditu, hola. Ezerditu ingo da, eta... Bai. Horan, tomatea gehituko jo. Bale, ba. Horan, hortako, egingo deguna da. Zuritu? Zuritu ingo dugu tomatea, Bai. Zuritu ingo dugu. Hori da. Barazkiak lehen esan dizuet zuek baratzatikan bildutako barazkiak. Bai, eta tomatea oraindik ere badago baratzan, eta... Berandu etorri da, baino etorri da lako batean. Hori, berandu etorri zaigu, baina, a ber, pixkate, udazkena portatzen zaigun da. Antxe, mendian bizi bai da, tantzen aukera, baratza edukitzeko. Baratzako puntuak amak eramaten ditu, ama Josunek, ezta? Bai, deno gaitzen gara pixkat, Hori da. Garri, bueno, sekzio bagoitzak bere agintaria, o bere... Hori da. Ezu aukera, behak agurtzeko, familia agurtzeko, aste guztian egongo dia guri ikusten telebistan, ez da? Zai egongo di, ez da? Hori da. Zemuz egin deune, gure zailuak zemuz egiten ditugun gure zailuak. Hori da. Bai ditugu ikusleak egunero ikusten gaituenak. Egunik falta gabe, gorantziak guzti horiei. Hori. Eta danak ezin du egunero ikusi, eta beste guztia ere eskertu, astian behin, astian 2 aldiz ikusten gaituenak ere. Oso ondo. Eta ordutegiagatik gaizki etortzen barin batzazue, egunean ere badakazu aukera. Nahi eran, EITB-en. Hori da. Arratzaldean ikusteko aukera, interneten zartu eta nahi eran. Erosin momentotan azitzen gara lanian. Hori da, botoi haieman da gu lanian azitzen gara. Aitzakik ez dago. Aitzakik ez dago, ez ikusteko. Zugalde gustatzen zaiona eta... Hori da. Norbaiti plater goxu bat inda dio, ba... Entzun deetiku zeibilizaztela telebistan lanian. Entzun eta ikusi. Hori da. Biok zabatea. Aukera zabala da. Hori da. Beti Euskal Telebistan. Beti Euskal Telebistan. ETB batean. Hori da. Ari daia tipula goxatzen. Hori da. Gero auzu motelian utziko dugu, zerratik gaur, goe galuzea aukera daukago gure terraza juteko. Hori. Terrazan goe ikusiko zuen. Giro era aprotxatuko dugu, eta... Negu etorriko da, eta horri biliko gea... Plantxan. Hotzaz, nola, kiskurtuta, ozatzen da bezala hotzotzin da. Eta hori da, bai. Eta gaur kanpoagoaz, egaluxe egitea. Aprotxaten gara. Bai. Plantxak beti ematen dio baina bere... Bere ikutua beti ematen dio, bai. Bai, plantxak eta bai parrillak. Bakiz hemen parrilla ez dakau, eta... Baina, bueno... Getariar baten nola aztu parrilla ez da? Bai, entxen sufritzen hiltzen gara, parrillanin ezkeo eta hola, baina, bueno, iritsiko da momentua, Bai. Bai, eta gaina parrilla erabili dezakeu gero, pipar batzuk, Gernikako piparrak, han egin goiteu, eta aprotxaten dugu. Gernikako piperrak, baina Lazkao bertan egin da. O Zaldibin baitze. Lazkao etxen. Lazkao etxen, Zaldibin. Hoi da.
Orduan, gehituko dugu. Bai. Tomatea. Hau, belaixi ingo zaigu. Eta... Hora utziko dugu. Zu gelditan. Zu gelditan, horlaxen. Egaluzia zatitu. Bai. Eta plater berdina jarri eta gero kanpo gongo. Hori da, zatitu ingo dugu. Osondo, bai. Zema zatitan? Bueno, ni pentsatzen hiru bat xerra ingo ditu, eta... Osondo. Bai. Saiatuko gara denak loditasun, antzekoa izaten. Gatzatu ingo dugu. Gatzatu ingo zuen. Ja, zuzenen jongo gara plantxa, eta... Osondo, bai. Horaxe. Osondo, hortzi utzi. Dugu. Bai, nik olioa eramango dut, eta zuk, bai, piparrak eta... Piparrak hartuko ditu. Bale, bilak plater berdinen ondo, bai, holaxe, bai, osondo. Ba, guazen kanpoa. Bai, ondo dago, Hau xoa utziko dugu hemen. Bai. Eta gutortzeako hortxe urikoa. Indango da, guazen kanpoa. Bueno. Mendikan. Egualdi harra okeu eta aprotxetin behar dugu. Aprotxetin behar. Bueno. Olio pitima batako dugu. Olio pitima batako dugu. Hori da, mentxe. Pilo kaldamenian. Tope dakau, plantxa. Osondo. Egalu zain kontu zigili behar dugu. Bai. Gehiagin gabe, Bai, hori da. Buelta eta buelta pixkat hori bi alderritetik egin, eta gero barrualdea, gordina, nire horrexo gustatzen. Zaiatuko gara barrua balitzen arroxa kolore batekin. Hori da. Beste alde batetik izkinan jarriko diteu. Bai. Piparrak. Bai. Zaldibin egindakoak, Gernikakoa, baina Zaldibin egindakoak. Gernikako izena. Izena. Izana, Zaldibikoa. Hori da. Ederki. Oso, do? Bueno. Antxen, etxia, jatetxia, majo asko dakazue, galantazkoa, ondi ja. Bai, baserri handi xamarra da. Hori da. Baina ez da jatetxia bakarrikan logelak ere badituzu, Bai, nekazal turismoa da. Hori da, bai. Eta ia badia 18 bat urte hasi ginenetik, lehenengo nekazal turismoa, gero... Bai, zure gurasoak, handik bertan jarraitzen dute, baina responsabilidade guztia, ia guztia zuretzat, ezta? Bueno, bai, denon artea saiatzen gaitzen, baina bere garaiak izatei eta... Hori da. Eta, bueno... Duela 18 urte aurretakoak orduan, ezta? Bueno, bai, bazian lehenago, badia batzuk 20 urte pasa dituenak. Bai, nik uste duantxen 20 urte hola dala zizala nekazal turismoak eta horrela, bai. Gainetik botatzen nahi piperra? Bai, ixe bateko jo gainetik. Olioa. Hori da, bale, oso. 6 logela, Zondo. 6 logela bikoiz ditugu, Bai. Bueno, ni gauza esango dizut, bertan izan nahi, baina logelak ez ditu ikusi, baina geho zuen uegunea dakazue oso ondo preparatuta. Oso ondo ikusten dira, logela guztiak, Bai. Bueno, argazkiak oso onak, baina argazki hona egiteko ane hon behar du baita ere, bai logelak eta... Bai, materialare behar da. Materialare behar da. Egaluzea bezala, material txarrakin, platerronik ez inin ez da. Ba, oso ondo ikusten da, bai. Bueno. Aukera badakizuen. Webunean ikusi, Lazkao etxe, Zaldibin, jatetxia eta 6 logela. Eta piparrak ze ondo, bai. Barazkik eta ere, plantxan egiteko. Bai, ze ondo, bai. Ondo egiten da. Bai, gordinikane, asko ikasten, bai, tipula, piper berdia, gorrilla, alberginia eta guzti horienak, plantxan hola inda. Bueno, eta ez jongo gea, epa. Mentenedoria. Horaxe. Hori da, beste alderritik anirezi gabe, Eta zuk eutxi platerai, eta nik ateako ditut, piparrak ere, ikusten dute, zeitxura hartzen nahi den. Gaino orain dikan ez teka azaldu di hori, azaldu zondo. Ez, hauek azal fineko Fineko hauek, oso ikondo jateko ondo. Barrua jongo gara eta ja... Hori jore hartuko dut, eta guazen barrura. Bai, hau pixkat itzali, eta listo. Oso ondo, baguaz, barrura. Bueno. Oli jo beretok ilan utziko dut. Mentxen. Tomatia zemoz dijoa. Kompota hemen dijoa, oso itxura hona hartzen nahi da. Hori da, Beste pixkaten utziko dugu, pixkat gehiago reduzitzeko. Tomatia beak bere xukuen nola soltatu duan, Bai. Korria zehon da gutxi behar izaten du. Biguntzeko. Sua pixka bizituko dugu. Hori da. Eta
azkeneko momentun, botako jau txakolina. Txakolin pixkat. Karo, ardo txuria ezan dugu, baina kasu honetan, behira, burbulia pixkatekin da, txakolina. Nola ireki deun zea, hola berrian, beak eba dute, goierrin, txakolin deia, eta hangoa, bengo etxea izena du, eta hor txendakau. Bere zaporea, emango dio. Bere zaporea, bisitazuna. Bai. Ba, ez tegitza egu elitzen, lehenengo kapa bezala jarriko dugu, egaluze zati bat. Osando, bale. Irudagia politak, osak berdintza huizein aukeratu. Bai. Tamaina antzeko die eta... Hori da, bai. Bat jarriko dugu, eta ingo deuna da. Hiru geruza egingo ditugu egaluxearekin. Horrekin ondo? Bai. Zeu zego xua, Jarriko dugu, alde batetik. Hemen jarriko dugu azkenik. Politen azkenek utziko dugu. Politen azkeneko, bai. Jarriko dugu. Kolore politen hartu du lako, iruratia polita, baina horret du kolore, bai. Pixka kolore polita gelditu zaion, buelta mandi honean. Horregatik handa polita. Azkena jarriko dugu. Hoxe. Hola, eta azkena piparrakin. Gainian horrela, ez da? Hau gio, kamarera ezaltza jororiko maira guten danian. Kontu zibili behar. Horre, gu jartzen ditugu dotore zukaldian, eta gero kamarerak, guk ez dakau ezer kamareran kontra, baina, karo, habilidadia bihar da, hau platera zuzen, maira zuzen iristeko, Bai. Faltan zaiguna da, perejit pixkat. Baina gure hor txelintzen gara, platera dotore jartzen dugu, teko prezzak eramaten du eta... Bai. Beti herriteka, baina, bueno, gero ondo moldatzea, Hemen jarriko ezkio amorraien arrautza batzuk. Aira, no? Abezari, zuen herri jortan harrapatutakoak... Bueno, batzuk. Batzuk. Danak igolez, baina. Kaja txiki bat dienek harritu egile zan da. Eta bon, ospina modenaren ospina. Zapori ematen dio eta bitu, kasu honetan, ze kolore polita, Hoxe. Hau, prest, ez da? Bai. Nik uste jateka mundaula. Gure xefaren azken ukitua. Tipula eta tomatea gozatu. Egaluzea zatitu eta plantxan egin buelta eta buelta. Piper berdeak plantxan ipini. Geruza desberdinak egin tomatea eta egaluzearekin. Gogoratu guztioi, nahi baren badituzu errezetak ikusi, gure webgunean eitb.com eta orain dastatzera noa. Geruza, kasu hondan geruza bat hartuta ondo tomate pixkatekin, harrapatu ezkeola ondo. Banoa, Ahora da, bihar berde bat. Zora horri jam. Etxeko tomatiak ematen dio bere ikutuan, eta egaluxuekin tomatia oso ondo, batzutan saltzein da, eta beste batzutan horrelan, tipulakin osoikan. Fenomeno. Beste era bat egaluze jateko. Hori da, oso goxua dago. Garaiko produktuak. Mundiala, garaiko produktuak, eta ondo inda, baitare, eta dotore, platera ondo apainduta.